Eta Juan, zatoz berriz ere. Zuk itxi bat duzu gaztetxea. Nik zoke giltzik. Gaztetxeak ez du giltzik, xare, zatoz. Ja? Bai, ja. Ja. Lehen esan du Juan entzarela ez duzula edaten hori badak eguletik ere. Bera normalen kolakau edaten du. Eskuri ez, kolakau. Eta urbiak ez duten edaten. Espermatofoidiko bitxitxu. Probatu da zaude. Ondino hemen zaude ze! Bueno, badakigu, Juan. Nazo ez zuen? Tixera hori xefizu. Adivina hori jo. Juan, orain duzu izugarrizko aukera. Sekulakoa. Kriston kaini moteko behar. Behakin puntu denengo duzu, Freddy. Zure betiko lagun eta zure bezalaxe sasi bersularia den Freddyrek. Ja moskortute da. Moskortu ez da Juan Freddyrekin batera. Niño zene moskort. Nire pastilla betxezte pixkatu. Orduan zatozten Freddy da Juan. Eta... Igerilekuko sarrera merketzen duten artean, puntutan itzazu. Hemen ez dago ez tipiko tio que ven ahí. Mundugaz gaitezen, Juan zelan zabiltza. Grin, así está. Mundutanaz gaitezen, Juan zelan zabiltza. Ez ez, hori lehentu da. Ez da bat. Etxan, nik esango zuen. Grin. Baritxen nurtzoaz, hori ez. Baritxen nurtzoaz, hori hau. Nurtzoaz, hori. Hola. Txan, mikrofoni piniri. Ja. Bigei bizatiru berzortzi kentzazpi. Kentzazpi ez jate guztetan nahiago anardi. Iritzi horretakoak badira ugari. Ugari ez jate guztetan gustatzen zat aski. Eta... Ni aski da. Ella había pensado que también que es. Esto va a ser votal. Ordunen. Azpeitxi... Hemen mataderuen bertzotan duka biz. Eskatuko deuskiu ez, makinatxo bat biz. Bisa beste. Eta guk engo dugu bertzotan triz. Triz. Matrix. Kantau eta berbetan zeharraio zabil. Orain uler dezazun egiten duzuna. Duzuna bai da movida bat, horra ditz batekin. Pilo bat gauza pentsantxibaz. Zara pikantea zuza pixkat astuna.
Kontuz, hau ez delako zure erresuma. Erresuma da erretu. Yo estoy en la tierra y tú estás en la luna. Nada, markinen jargixe. Hori pentsetako eukidozu zeukaztixe. Hori ez da gauza zarra, ez da gauza barrixe. Unerik euki eskeru zintzeke punkixe. Opatun! Erdera zeiten dauena ez alda espainola. Eta geldidoan austera da karakola. Lepoaren gainean duzu kriston bola. Baina zure insultuak nire zaita xola. Entran parapetoni jarri naiz bertzuten. Bailazai espaitotzu inortzo gentzuten. Así Sánchez kontaten desde 1 a 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 eta 10. Bota! Botoak egitea gauza sanoa da. Baina holan ezara urtengo plazara. Banik esango neuke plazan nahuela ba. Baina publikoak engotzu jota dinbitan ba. Zeriri pasau jaten behin holan kue. Zure moduko lauzoro ez dago munduen. Mundue. Aldatu zu planetie, aldatu lekue. Iaz harta burua, iaz pajarue. Zerretik